ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten da Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokuen munduko gaurkotasuna landuko dugu hemen, nazioartekoa eta baita noski Euskal Herrikoa. Bi astetik behin ostegunetan 6:30 Twitchen zuzenian izaten ga eta astearteetan gaueko 9:00 naiz irratian. Irratsaioa, esain bideoa beranduago ikusteko eta entzuteko eskuragarri izango duzue. Irratian eman ondoren, eta bideojokoen munduan jasotako albiste interesgarrienak ezagutzeko aukera izango duzue. Ez hori bakarrik, analisiak, eztabaidak eta gehiago bilduko ditugu Gamerauntzia irratsaioan. Hortarako nerekin dare, Lander eta Aritz. Haupa, atzaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gaur badauzkagu, gai... Ez dakit, garrantzitsuak, esan behar neban onak, ero interesgarria, baina, bueno, batzutan albisteak ez dira onak izaten, eta gaurkoan izango dugu, ez? Olakorik. Hori da. Tanetariko, bai. Bai, nik uste dut beste barik aurrera egingo nebala eta hasiko nitzala ja saltzan. Bai. Aurrera, bai. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Lander. Bueno, bai, aipatu dugu, ezta? Albiste handizek, onak eta txarrak. Txarrak hasiko gara hobetoz, bestela eskaraltzeko ametik. Hori, min asko emondozkun albiste bategaz hasiko gara, eta, bueno, urten ez dugu Electronic Entertainment Expo E3 azoka ikusiko, ez? Esa elkartiek bertan bera itxi deu, azken batien bideojokuen industriako ekimenik handizen ez dena, ezta? Azokarik handizena. Azikera batien digitalien engo biela iragarri bien, baina azkinien zer bez. Bueno, ez da bez zehaztu arrazoie, baina imaginan dugu, ez? Azken urtiek nahiko gogorrak izan dire Los Angeleseko azoka honentzat, adibidez, koronavirusen pandemizen ondorioz. 2020 bertan bera geratu zen ja berez, pasan urtien modu digitalin izan bakarrik, eta horretaz aparte bebai, bideojokuen munduko enpresa eta estudizio handizek ez, apurke aldentzen jundire, arrazoetez berdin gaitxik ez. Adibidez, PlayStation bera, ez dagoen azken urtietan, modu batera ez bestera, ez da behin ez modu digitalien, Nintendo getzen den moduen, ez modu fizikoan, eta azken batien PlayStationen ezaten da ez, urteroko aurkezpenik handizenetarikoa. Eta adibidez, urten be Electronic Artsek izan dugu bere EA Play Live hau, aurkezpen digital moduko hau itxingo da bela, orduen ja handizetako askok itxitze, eiruek besteko arrazoi handirik existitzeko, ez? Alan da be... Zure ustez, hauz izango zen, olako pataleta bat esaten, ja jendia doia, nian askatuta nago eta lagako dugu, edo benetan izan da ondo pentsatutako erabaki bat. Ondo pentsetan ikustu baiet, baina alde askotatik ja naskatute bildire, Kastari zen aldetik beti irakurriot desastre badala adibidez, eta azken batien, bai jentientzako publikoantzako zabaltzen dabe azoki bera, baina eiru edana Kastari zentzat da, bakarrik prentxaldetik adire joan, eta hor beti egon dire arazotxuek eta bestiek, gero enpresak azken batien, azken urtietan, Nintendo ikusi dugu ez, bere direktakaz, modu digitalinen dabe bakarrik, horretarako ez duzu bier eiru bat, ez? Zoritxarrez, purka-purke fase hori, monda azken batien, aldentzen, eurek antolatxai ikusi dabe, lio asko dala, ez? Diru piloa daudetan antolatxie, eta zertarako ingo duzu, gero modu digitalin alba, nein, azken finien, ez? Nik eustet ekonomikoa izan dela arrazoi nagusina, ze Sony aldegin da, Nintendore bai, eta Xboxek ez zait irutzen gogo handirik izango zunik. Eta, karo, betez da Microsoftena denean, eta Blizzardre bai, bi horiek egaltzituzu, eta, karo, horrelako eventua montatzeko estudio gutxirekin, hori ez dakit ekonomikoki nola dan jasangarria, hortaz. Logika bat bentsat badauka.
Bai, ez? Efekto Netflix pizkat egon da, ez? Bai. Zaten nahi dut, sortzen da plataforma bat, nun ikusten dien serie eta pelikulak eta, ez, bateratzen dituan, eta nola funtzionatzen da ben, sortzen die beste hainbat, eta azkenian daukuzu eduki pilo bat ezin dozuna ikusi, da relako beste plataformatan. Eta azkenian daukuzuna berriz da, lehen zienak, telebista kateak edo, ez, beste medias, bueno, ez da gizela esan, jatorri batzuk, oin dauzkozu olako plataformak. Eta hemen iguala, ez? Eiru kriston exitu egizan, eta izan bakoitza beria egiten, joaten da, eta azkenean honek zentzua galtzen dago. Hori da. Eta ero landerrek esan duena, kazetariak etzian guztu dauten, ze konferentzia bat izaten zen irian punta baten, eta ero urrengo denbora gutxira irian bestaldeko zea baten, kongresu zentro baten izaten zen, eta esatu zuten askotan ezin ziala iritsi, eta zentzurik ez Segun ze mediok, ez zeban eukiko baliabiderik. Hori da, eta hori aurkezpenetan. Gero azokan bertan bebai, ja askotan edabide oso bat mogitu berzetan bertara, imagine, langileko edabideek nahiko normalak izaten diren bideojokun industri zen. Dana jun bierzete ziren, korrikan egunero, ez, zan egoten ondo antolatute. Larrantiz esan, olako mundu batentzako azken batien, ez. Publiko antzako esan dute, ondo, dana probetako, baina hori dana kubriuteko modu profesionalien, ezin esko esan. Alare esan dute, urrengo urterako espero dutela fizikoki egitea, eh? Bai, izan da itzultzeko asmodekila, baina hasta kizuanik egiz izango dan. Nik ez dut ikusten gertatuko da. Ja, urte baten esan badaben ez, eta bela, ingo, ez dut uste barriro buelteko dizenik. Ze, beste batzuk errelego hartuko txi, ez? Hor, zelan da, Summer of Gaming hau ikusten dugune, Geoff Keighley antolatzen da bena. Ni ez dut ingo ilusiorik, baina ingerra hartzen da bil, orduen imaginatolako formatu ikusko dugu legizago, ez? Barriro, digitala, dana digitala igual, aurkezleren bategaz edo dana eruten, baina enpresak horretara gutiko dire, modu digitalien. Pasan urtien, adibidez, Elden Ring holan aurkeztu zen, gameplays, ez? Tipo horrek, Mr. Dorito deitzen zaiona, ezerezetik kriston zea da sortzen. Oda, Summer Festival da horrekin, eiru bat aida beha bakarrik sortzen, praktikan. Hori da. Urte pila baten bera izan da eiru modu erdi ofizialien erundabena, ez? Orkezle moduen, orduen hortik hartun dugu eta holan jarratxe dugu. Baina, bueno, niri ekizan penantize boteste eiru tizagartziek, ez? Nitzako hori ekaineko horrek egunek gabona moduen ziren. Hori, espeziala. Eta ulertzeo eta askontzako, baina galduin dabela, ez? Berez armiez, erdi digitala, erdi ez dakizer, baina egun berezi ziren, ez? Bideojokuen salientzat. Eta gu geupeken berantziatik jarraipena egiten izan dugu, da jo politzitzen izan da, orduan. Bai, berezia desde luego, hori ez dago zalantzaik. Hori da, momentu handi asko gondire hor, ni beti ikuste dutena urtero gotetan azena Zelda Twilight Princesen aurkezpena da, publiko guztirik txaloka zutuenik eta kresto momentu egon dire hor. Miyamoto gazatzetik agertzen Linken espatik gaz da eskutu egaz, da, momentu potente asko egon dire, da penizengoa barri horrek ez ikusti, ez? Ze beste azokak ez dire heltzen maila horretara, oinartien bari, ez da, hemen Europan Gamescom dekogu, Japonian Tokyo Game Show, baina ez teki reperkusio ez formato barri orduen. Eiruak egurra emon dago. Hori da. Bai. Hori da. Eta bueno, notizi txar batetik igual, beste notizi txar batera pasatuko beha. Gaur ez gaude oso positibo, baina bueno, ala errealitateak ala jarri digu. Eta bueno, The Legend of Zelda Breath of the Wilden jarraipena 2023ra atzeratu da. Gauza gutxi genekigun jolasari buruz, 22an ateratzeko. Eta nik uste danok pixkat espero denula, ez? Atzeratu ingo zala. Eta bueno, bai, Eiji Aonuma zuzendaria atera zen bideo batean, eta eman du berria, hori, 2023ko udaberria inguruan kaleartuko ote den jolasa. Eta, bueno, berak agintzen duna da, oso gogorrari dela lanean, produktu oso bat ateratzeko, zaleak gustura geratuko diana. Logika badauka, ze aurreko jolasa izan zen jolasakin, ze hori daukate, presio hori daukate. Jolasa hau alturara egon behar dela, eta hori da oso erreza. Zenbat denbora tardatu zeben aurrekoa garatzen, gutxi gora bera? Nahiko txu, Zegaren atzerapenak eta oki bazen,
Ez esango neke, 5 urte edo lako zer. Ez da Bai. lan piloa, baina nahiko Ez, baina Zelda azkenean baterako, eta Nintendo baterako, bai. kontzeptu berria sortu eta dan hasieratik egin. Oin pentsat, bigarren honek badauka Breath of the Wilden asko, ez? Dana, bai, Bai. dana, hasitxe atal teknikotik, eta ideie bera imaginatu du bai, ez? Azken batien, zuk esan dozune, ez? Breath of the Wildek harinako zeldan dana nahiko irauli etxen izen deu, baina, ez, ziegan alde hori apurtu alboratu eta esplorazioa indar dute, ez? Eta, bori, nahiko guza barriz izen da zentsu danatan. Eta oinarrezekin jedeki ez, baina landabe, ja urtetxu nahikoa prestetan, ez? Egiz izan. Bai, eta Nintendo baina jakinda dala, enpresa bat, jolasak asko ziurtatzen dela jolasak ondo ateratzeaz. Ze hor, Minamoto nada esaldia ez? Hobela jolas bat atzeratzen dena, non geizki atera eta betirako geizki geratzen dana. Uste Minamoto nahi moduen hartzen dela, baina benetan ez dela. Ez dela bera. Uste deset. Bueno, holako gauzak askotan pastan dire, ez? Bai. Baina, bueno, esaldi nahiko ona da, eta gaurko industriari bastante ondo aplikatu lehizkenak. Bai, bestela Nelson Mandela esan da bela, esango guta, listo. Hori da. Hori da. Winston Churchillek eta. Baina, bueno, Breath of the Wild ikusi genuen, nola mundua pixkat lurrean dabiltzaz gain, airera jungo gehala, pixkat, zerura. Bai. Eta alako uarte, flotatzen nahi dian uarte batzuk edo ematen dute daudela. Eta, bueno, ikusi beharko da jolasa nola ateratzen dan. Hasiera baten itxura ona dauka jolasak. Baina esan deguna, aurreko Zelda Breath of the Wild oso jolas ona izan zen, eta maila oso altua jarri diote, hori egon. Eta ganera, niretzako hori ez da, harinakoan satirik onena da, esplorazioan partie, mundu osoa esploretie, leku berrezik ezagutzi ez, hori ez da, poruete oinel derringe gazko zen moduen, horartel dugut eta hor zer dauen ikusi. Eta, klaro, honek, zeruen ekiko deuz parte barrizek, zati barrizek, baina bekoa zer bardine izango da, zer bardine badan, ja hori galdu ingo dugu. Ja, txispa hori galduko. Bai. Orduen ikusteko da hoia alde horretatik esatzen da bien. Hor... Esaten dute ez, igual denbora aurreko momentu batean kokatzen dela, orduan mundua desberdina izala izke. Esan leke orokorrean antzekoa, baina, karo, terreno guztia aldatuta eta eraikin desberdinekin eta hola. Hori izala izke. Hola, Jose. Ikusten dira toki askotan eraikinak apurtuta eta daudela. Orduan adiz izala izke eraikin horiek eraikita otea eta hiriak edo otea. Orduan, ez dakigu. Lehenengo trailerren ikusten da, bera gaztelue, iruleko gaztelue horra altzetan eta lurrea apurtzen eta hola, orduen alde horretetik apurbete ez, terrenoa bera barrestut egongo da edo, ez dakit. Ia ze puntu traino. Bai. Bueno, horren da, botere barrezi dago modere bai, ez, hor ikusi da Master Sword espatie apurtute deko la linkek, azken trailerrien, harinekotan bagartzen ziren besoaga horre botere berezikiko azla. Lurrarekin, eronaturarekin, ez? Osla senatutako zerbait edo... Ni egutena da egazetxe, ez da guztenik. Ez, lehenengoan hori bota esan faltan azken batien, ja azkenengo puntue egazetxe izan. Motorra eta dana, hori falte da. Bai, hori, gero Elden Ring big kopiatzeko. Hori. Aurrenengo gura da zuen, ja albiste txarrak apurretik txitxez. Bai, zorionez. Oin hartuko beste albiste bat ez dakigune ona da txarra da. PlayStationek euren arpidetxa zerbitzu digitala barreztu indabe, ez? Oin harteko PlayStation Plus eta PlayStation Now zirenak, batu indabe solako Xbox Game Pass antzeko zerbitzu bet sortzeko, ez? Antzekoa bere desbertasunek baina, bueno. PlayStation Plus izena mantenduko dugu, kontu da 3 kategori, 3 maila desberdiniko dauzela. PlayStation Plus Essential, Extra eta Premium. Lehenengoan, Essentialen ikusko dugune da, bueno, gaur egungo PlayStation Pluseko arpide dunetek izan abantaia bardinek, ez? Hiero bideo lortuko da bez, berapen esklusiboak eta odeizen partida gordetzeko aukerie, multijokalarize online jokatzeko aukeri ez. Prezisa apurut, bai. PC-erako egongo zan baita? Horrek urrengoak, baina streaming bidez bakarrik. Hori da kontua.
Gero hurrengo izango zen hori extra aipatu dugune, eta jamen hartzen direk usain interesgarri zauek, ez? Ze 400 tituluko bildum matxue eskainiko da bertan barruen, PlayStation 5 eta PlayStation 4ko bideo jokuekin, ez? Orduen bilduko da bez, bai PlayStation Studioseko euren etxe propioko jokuek eta kanpokoak bai. Hor aipatu bi izen batzuk, ez? Death Stranding, God of War, Spider-Man bisek, normala eta Miles Morales, Returnal, ez? Mortal Kombat 11 bai. Orduan, bueno, 4 joku dire, pila ongo dire, zehazteko asko da hor, eta nahiko interesgarrizke moten da bez. Baina, honetara bakarrik alko da jolastu, deskargatut, ez? Ez da ongo odeiz bidez edo streaming bidez jolasteko aukerie. Hau bai paseko da urrengo kategorizen, premium kategorizen. Hor ja, honek 400 jokuek gehi beste 350 egongo dire, izango direla PlayStation, PlayStation 2, PSP eta PlayStation 3koak, bita kanpoan etxiko dabe, ez dakigu zagaitxik, ja hori kontsola hori astuin dabe, del todo, ez? PlayStation 3ko tituluen kontuen, bakarrik streaming bidez alko dire jolastu, eta bestitara bai deskargeta eta bai odei bidez. Kasu honetan, bai PC-ko zerbitzuko dabe, baina ezingo dire deskargau, ez? Ez da ongo instaletako aukerarik bakarrik izango da streaming bidez. Orduen, kontu da, presizo aldetik, hemen ja sartzen gara nahiko kontu, ez, berezitxuen. Lehenengoak, esenzialek, bederatzi, 889 euro hilero, urtien 60, ekstrak 14 euro hilero, urtien 100, premiumek 17 hilero, 120 urtero, nahiko garaztitxuela moten deu, eta txarrena da, ja, baiztetu dabela, ez da bela jarraitzuko Xboxen estrategi barrine. Ez da bezala joku barrizek segiduen zerbitzu honetan gehitzuko, ez? Hori dela, segurunik, Game Passan gozarik, bai, gehizen bat, Game Passanik barrizte dut, ez, hilero, ala, betxu, azkeneko jokue bai Xboxena, do beste estudioen batena, tak, amen dago. Orduen horrek dekosten iri, ez, horre gati batute. Ez dizinek hori zukitzi, ja, atxera pauso handipet da, uste, nik. Batez betekin presizorako, ez? Nik uste ezin dula honek kompetitu Xboxan Game Passakin, horrexatik, jolas, aziratik atatzen dian jolasak, ez dauzkalako. Momentu hortatik, ez da maila ordinan, ez da desekilibretua ikusten dut, kompetitzea Game Passakin. Hortaz, pena bat da, seguruenik jarri bat zituzten jolas horiek PlayStation Plus Premiuma hartuko nun nik, ibiltzeko, PC-en, baina, bueno, PlayStationen jolasetan guztua ibiliko nintzen, eta pena bat da. Baina, karo, ulertzen dut baitare, jartzen badu PlayStationek hori, jolasak aziratik jartzea, nork erosiko du? 17 eurogatik gilean, nork erosiko ditu jolasak? Hau da. Bueno, Xboxek esan du, behai negozioak salmentak egon zaizkiola, ez? Bai. Eta bat jolasetan pila bat, orduan. Baina, alata beti esan duguna izan da. Nik uste dut, pertsona baten idea benean joku bat eukitzia, osea, kolekzionismora doia gehiago edo, ez dakizu, esaten dut, musikiakin iguala zan, esate zeben. Jo, eske pirateatzen da inbeste, eta esate zinean, pirateatzen da jendiak, ez da nahi esatia, erosi behar zegoela disko hori bai ala bai. Horia. Osea, zuk egiten duzuna da, jende gehiago kentzun erasi, eta gero, igual, probatu daben jende hortatik, jende asko erosiko dau. Orduan, zuk alde batetik igual, sabes, galtzen, ze batzuk ez dabe sekula erosiko. Baina beste asko erosiko dabe, hola probatu izan dabelako, ez? Eta igual, kasu honetan, gainera da, ordainpeko bi zerbitzu. Iten dozu, ordainpekoa, pagatzen dabe hilabetero, eta probatzen dabe zure jokua, eta gainera gustau eta erosi. Bi aldiz ordaintzen batzu. Baina, bueno, japoniar ejekutiuak oso zeadia. Oso bereko, oso kuadragoa dia, beretik ez dia ateratzen, eta oso zaila izaten da politika ekonomiko desberdin bat hartzen enpresan. Gainera, Japonian pirateoa ez dago oso zabalduta. Eta oso gizki ikusita da. Hemen aldean gizki ikusita da. Bueno, baldintzak oso desberdin dio baita. Baitare. Baina lan dabe hori, ez da, nik adibidez, eukinje bai PC edo Xbox eta PlayStation, eske argi dekot zerbitxutara jongo nintzen azken batien, ez da, komentu dugu zen gauza gaitxik. Eta, jartzi olako presizio garestize, bale, jokupia deizela, ez, baina,
eske nik ez dut ikusten ondo urteko dakinik, ez? Emoten dugu hori dela gehiz hau, oinartien egondan zerbitzu ez, azken batean honi joku eskaintzen izen da, bez? PlayStation Now barruen streaming bidez jolasteko aukiri egonda, joku honetara, ez? Orduen, den da bena da, bizek batu eta pertsiso egon, eta listo, emoten dugu, alde batean, eta hola geratu dire. Eta kontu da, egon direla, ia bai, edabidien aldetik igual gehiago ez, hype sortzen hemen honega, lehen proiekt Spartacus, Xboxen aurka haitzeko sortuko dan zerbitzue, eta hori ez dut uste holandanik, eta PlayStationek besteko ez da bela holan ikusten, ez? Orduen, ba, ikusko da, ja, azken batien, online jolasteko derrigorez horren jo birko zu kategori merkiena bai ala bai, osak hori saldungo da, eta bestiek ikusko da. Nik uste tarteko zerbait jarriko da lukete hemen, demagun PlayStation Plus Premiumen. Jolas berri guztiak ez ateratzea, baina demagun urtean baimentzen dizute bi jolazzuk aukeratzea, berriak dianek aukeratu itzazketzunak. Nik uste PlayStation Premiumen bila azalduko lukela. Ze jende batek, nizarait, Uncharted berri ateratzen da, eta nahi dunak ibili hartu ingo lukela. Edo ni Gran Turismo nahi ibili hartu ingo nuke. Gran Turismo nahi bakarrik, beste guztiak pelaitea da. Baina horretan ibiltzea nahi. Eta pagatu ingo Bai. Orduan. Eta jende askok igual PC-an jolasteko. Hori da. Orduan, ulertzen dut dana ezin dutelain, baina pixkat gehiago inzuzen. Bai, horrekatu ez. Eske honegaz, agongo da gente erosko dagoen argi dago, ez? Baina ez dut uste publiko zabal baten gana alduko dizenik. Bai. Eta igual da biztela benetan dirua galtzen horregatik. Bai. Ja, ikusko da, pentset, ezke erakarrazen azken batien konsola zartako jokuek eukiko da bezala. Liberien premium kategorizen dago, eta azke horri ez. PlayStation posteko da lauko jokuek ondo, baina asko ja oparitzen izen da bez, PlayStation Plus barruen, honek, bileroko bili jokuek honek ez. Hor askotan, God of War edo, ez, joku handi zarra hauek, ja oparitzen izen da bez, orduen. Ja, arpidetxe idekin askok, joku horre badeki ez. Hori. Ez dakit, nik ez da zenturik ikusten. Nik ez. Baina, bueno, ekainien eraberritxuko dabe zerbitzu hau, eta jasan dabe, adibidez, PlayStation naueko gaur egungo arpide dunek premium arpidetxera paseko izela adibidez, ez? Orduen, gitzinez, detai hori uki dabe, ja, gaur egune arpide dune dizendak, ez, oinoko jarraitziko horretan, azken batean. Eurrengo gudu, nago desuen, ja, albiztean egurre montzago ja PlayStation-eri, orduen. Bai. Pentsatu... Bueno, beste albiste bat. Bai. Pentsatuko da, baina... Bueno, ganorazke jaubia da. Orduan, beste albiste bat, interesgarria, eta batez ere aventura grafiko zaharrak ez, 80garren eta 80garren hamarkadakoa gustatzen jatzuenei. Return to Monkey Island, bai, gure Gaibuz Tripunen aventura berri bat, letxak pirataren antagonismoarekin, edo ez dakizela ditu, esan behar eman aurka, baina, bueno, ez dakit, ez? Azkenean dana die familia handi bat. Aurreko Monkey Islandetara jokatu baldin baduzu, bueno, hau izango zen, Return to Monkey Island bi letxaks Revenge izango zen hau. Hori jarraipena izango zen. Osa, jarraipen zuzena hori da, eta Return to Monkey Island, baina hor bazegoan, ez? Hirugarrenak zela zeukan titulua? Oinenaz gogoratzen, kontu da hori alboratu ingo dabela guztiz. Hori da, hau dator hirugarrenan orzez bezala, ez? Izango zen, historia jarraituko baleu aurrekoa. Hori da, esan dabe, ja, bestin historizoa, ja, alboratu, ez pasan existiruko moduen, ez? Bai, azkenean hirugarrenak esan zen pixkat, 3D estilora, ezta? Hori da. Eta pixkat aldatze zeban, ez? Zentzu guztia, eta oin trailerrian ez da asko ikusten, bai, ikusteko aukera baldin baduzue, bai emoten daude iala berriz estilo klasikora, irudi berriekin, eta, bale, ez? Azkenean pixel estilo hori apurtzen da, baina bada bide klasiko hori. Hori da, Flash moduko apurrete modesten nire, ez da? Flash animazioa, ez dakit. A ber, ondoen je, ez da, baina, ikusteko gehiago gongo da. Bai, azkenean izango zen aurreko Monkey Islanden remasterren estilora, ez? Hori da. Hori da. Eta, bueno, bera, Ron Gilbert jatorrizko sortzailea izango da berriz arduraduna,
eta hori, Terrible Toybox estudioakin, eta Devolver Digital handia banatzaile bezala. Orduan, bueno, itxura usain hon arte jako, egia da, gero trailerra ikusita pixkat hotz geratu zenke, ze ez da hau gauza hondirik erakusten, baina bueno, emoten dago atzeti daukan garaptzaile eta banatzaileak badaukela, oza, badakixela setan da bizten. Orduan, bueno, ikusti izango zan, 2022an irtengo da, eta plataformaik ez da zehazten, así que ez dakit, gogo daukazuen, saiatuko zaten, edo astitxua topa bida baita, ontara jolasteko. Zeneri gertatu izan jata aurrekoekin, uste dut, irurak aurreko dana probatu ditxutela esango neban, baina jolastu gola sakon, justo Monkey Islanetan ez dut egin, batez ere, dielako aventura grafiko hauek beti denbora asko eskatzen daben jokuak. Bai, interesa bai, azken batien klasiko bat da, eta badauzen garatzaile originalak eta hori Devolver bera, komentu duzunez, beti indizen artien eta olako joku klasikoan artien ikusten dela, ikusak ondo itxen dauzela edo zain jute. Bai, penie da hori, trailerra oso motza dela, eta aurten estreneko dela kontuten hartute, apurbet hori ez da zeagotan etxu. Oso hotz, egon zekien gameplay pixkat, eta... Gero ikusi horko baita ere, jolas mota hauek, hainbeste urteta gero, ondo zartu diran, ego ez. Ze, bai, nostalgiakin gogoratzen ditugu, bere garaian ibili ginenean da, baina gaur egunerako agian, mekanika pixkat kojo geratu ditizke. Edo ez, igual ondo jarritzen dute, baina askotan bildur hori oten da, ez? Jokatzuk ez dira ondo zartzen eta mekanika atzuk bat. Eta, baina, bueno. Bueno, oin urte batzuk urte ziren baten batzuk, ez? Aventura grafiko gari, eta ikusi gendu zen remaster pilloa, eta bebai barrizeko horreztelan zan Thimbleweed Park edo horren bat urte zan. Horre nahiko arrakastatxo izazala, ez? Eta gentiri... Bai, nahiko galdute geratu da. Mekanika batzuk, ez, hori gari dago. Baina garai bateko Monkey Islanen arrakasta hori ez zuten izan. Ez dut uste, azken batean aventura grafiko modernoak esango goz ditzela apurbete Telltaleen jokuek, ez? Hori da. Nahiko simplifik eta oso simplifik da izela, ez tekien txik azken batean. Ez que nik uste dut lehen igual aventura grafikak egin batean zela triple A izango zana, ez? Hori da. Azkenian ordenagailuari emoten azkena, ez? Grafikoki potentiak, eta momentu honetan, bada asko jota kategoria gehiago. Ni nitxoko jolasa ikuste ditut diala. Bai, izan lehik. Bai, badile. Baina triple A desde logo ez da. Ez. Eta hori gartzen da. Baina, karo, eske lehen eukizeban exitua asko da horregaitik. Zielako joko topak. Hori da. Ez du Sierraren garai goratzen azate. Urrezko epoka ura. King's Quest, Space Quest eta hone dana. Bueno, handa begogokaz, beti da bondolako, ez? Bai frankizi da bai genero, astuniko genero bat barrio berreskuratxe, beti da posgarreze, osake. Bai, eta asko disfrutatako genero bat. Oso ondo funtzionatzen da bena, ben jolasten jarritza. Hori garbi dago. Eta azken albistea ingo deu, Unrealena? Hori da, ez da, horako klasikoetatik eta joku simpli hauetatik paseko gara motor grafikorik handizinetarik gara, ez da? Ze astion Epic Gamesek Unreal Engine 5 argitratu du ofizialki, oinartien probaren batzuk edo egon dituz da, baina en printzipioz erabilileike. Hala dabe, barriro erabilileike, probakaz, ze endabena da olako bi joku edo demo moduko kaleratu ez, Lira Starter Game, da olako hirugarren pertsonako tiro jokuet, eta City Sample dala Matrixen demoan hor, ez da, Unreal Engine 5 arkuesteko inbien demo horren saugarrizek elementuek eta probetako eta horrekaz trastietan ibiltzeko azken batien aukerie. Baina, bueno, inbien olako aurkezpen handi bet, The State of Unreal, ez? Inozein da behar inotik bai, ez da lehenengo biderra. Eta garatzaile piloa batu bizan bertan. Xbox, Ninja Theory, PlayStation, Haven, Obsidian, asko egon ziren, CD Projektu bai, ez? Harineko saioan komente genduen The Witcher berri hau Unreal Engine 5 egongo dalako enge. Eta, bueno, azken batien, ilusio asko dagoela usteot, batez begaratzaileen partetik hau erabiltzen hasteko, eta ikusi dugu zen demoak eta oso ikusgarri dire, orduen, Matrixena pasada bada.
Nik olako, bisualki olako ezarrez dut ikusi inoiz. Hmm. Estena batzutan ezin dezuen zeman bizitza reala da, no bideo-joko da. Ba, ez da, batez pertsonajiek, pertsonaia dauzen modeloak hor bai ikusten da, baina Bai. bestela, irize bere hartun da, Ezin dezuen oso zeman. ondo da. Izugarria da. Mugimendu oso ondo ikusten da. Eta horre, bai, beste proba bat erakutsi bien, beste bidize bat, The Coalition eginiko The Cavern, uste tarinoko baten be erakutsi biela, baina ingoan bapurresa kontrasunien ez, eta oso ondo enge dagoela esan behar da. Denbora realien enge dauen sinematika bat da, bertan, ikustekoa da, jaukeri badeko zuen, ze oso ondo enge dau. Baina, bueno, igual hortik egonda nolako iragarpen handizena edo interesgarrizena da, Tomb Raider berriz egongo dala, holan aurkeztu bien, Crystal Dynamics eta Square Enixekoak. Zekotu da, bertan aurkezmen barruen, unal jain bost erabilko dabiela esan bien, eta holantxe geratu da kontue, ez da bemonez titulorik, ez harinekoan jarraipen izango da, edo barriro reboot edo, ez, brabiarazte bat, holantxe geratu gara. Azkenengo trilogia oso potentia, oso ona pentsatu jan, niri, Bai, niri hirugarren azkena jaten horren beste guzteu, baina lehenengo bizek piloa. Nik goa bokat ikusteko, Unreal bosta daukan potentziala bat nanitekin eta detailekin, eta beti Tomb Raiderretan da erakusten dira mundu, templo eta horietan izugarriak atera lehizke. Oianak eta olako hori da, oianak eta jolas izugarri, teknikoki esageratuak atera lehizke. Olain, salto bat egongo da bideo-jokotan, aspaldean ikusi ez dena, nire ustez. Bai, alanda lehenengo hori ez da itxi behar dugu, multiplataforman belaunaldi hau, ez? Bai, generazio zarragatzen zuen. PlayStation 4 hori ez, da, belaunaldi hartien gabiz. Eta lehenengo hori itxi behar dugu atzien, uste hondik, eta gero unrealegaz, flipengo dugu, eskematien. Bai. Ze, kontu hori da, zizanien ja PlayStation Box urte zanien ikusi zen dugu joku batzuk esklusibo bat izenak ez, belaunaldi berrikoak, Demon's Soulsen remake edo Ratchet & Clank barrize, kristona zirena grafikoki, eta gero barriro buelte gara ez, txipen eskasiz egaitxik eta horre saldu ezinik da bizelako, PlayStation 4ako edo Xbox One egaz beharrine pasea ez da, horretareko jokuetara, orduan, moldatu behar da bez, bi kontsolatan da bizen ibiltzera joku horrek, ez? Eta grafikoki, hor, gauz, dire adibidez ondo datoztela, nire horren adibidez ditxolako moten. Nire bai. Gizotarako, baina hor gabiz ez, ikusi dugule horre, apuret probe dugule belanadi barriz zer dan, baina hor atasketa gabiz entxogu montuen, ez? Aurrera inezinik. Bai. Bai, eta aguantatzen dugun bitartean, posik. Hori da. Eta bueno, aurrera iten badeu eta analizian parera pasatzen bada? Ados, aurrera. Analizia. Analizizik asasitzen, lehenengo eta behin hartuko dugu, nik gogo asko eukitezan ez joku bet, DLC bat baino, dala Mario Kart 8 Deluxen Booster Course Pass lehenengo satize, ez, aurkeztu bien otsaien Nintendokoak. Zen nahiko mugimendu arraroa izan da, ez, Mario Kart 8 berez 2014koa da, Switchien 2019 estrenatu zen, orduan batzuk nahiko barri dekogu, baina Wii Uko berzina 2014koa da, ja pasada dela, ez da, ize 10 urte hor. Eta alan dabe, Nintendokoak erabaki dabe, jarraikortasuna moti joku horreri ez. Aurten Mario Karteko 50 urte betiko deuz, baina alan dabe Mario Kart bederatzi bat iragarri biherrien, egin dabe DLC pilloa aurkeztu 8garrenerako ez. Lehenengo atala, lehenengo bi kopak Booster Course Pass honek ekartzen dauzenak jazteren dire. Dizela urrezko turbo kopa eta zorioneko katu kopa, bakotxak 8 zirkuitu duko zela. Eta bueno, nahiko erabaki berezizek hartu da, bez? Da horregatik, nahi zendote hemen irrazaien ez hartun, ez dut ulertzen zebain da esango batzuk. Bueno, kontu da, danak dizela, bai, untxe urten dizenak eta bai, datorren urtera arte ataraten egongo dizen zirkuituek aurreko jokutako kokalekuen remakeek. Kasu honetan hori ezta, sartun da bez, bai, Super Mario Kart, Mario Kart 74, Double Dash, Wikoa, turrekoak bai, oinartin ez dizela hon Switcheko jokuen, turrekoak dire Android eta iOS-erako dauzen Mario Kart turreko zirkuituak ez. Eta, bueno, hor dugu Parisko bulebarrak, Tokio dekogu, zeruko lorretek ize ninja eskutalekue, bueno, apurotan etarik ez. Kontu da,
ez dugu ikusten inuko mekanika barririk, alde batetik ulertzeko dela. Baina, arrarona da, Mario Kart 8ko mekanika nagusi izen dana, ez da bela, ez da zirkuito honetan, antigrabedadiena, ez? Mario Karteko 8ko beste zirkuitoetan, ba, ikusten izan dugu atal batzuk nun kotxe egaz azten dan, ez? Antigrabedadi egaz, eta, nahiko zirkuito soroak eta ikusgarrezek eratzeko baliz izen dabe, ez? Antigrabedateetan esaten zuena zer da? Planeatzen da azten danean ala deltakin da? Ez, hori da, horrek justo bai badauz, antigrabedadina da, olako atal batzuk dauz, nun gurpilek holan flotetan azten dizela, ez? Olako argi urtin bategaz. Se kontrolatzeko zailtasunak, ala? Ez, bardin doa, baina mekanika barri batzu dauz. Adibidez, beste kar bategaz txokeitxerakoan nolako turboa lortzezuz, bueltak asoaz eta olako gozatxuek, ez? Eta, bueno, batez beda, atal estetiko aldetik, ze hor jazten dire, zirkuitori buelti emoten, ez? Buruzu erasoaz, ekresten bueltak, ez? Olako gozak. Nahiko ikusgarri zedana, eta bain da barriro Mario Kart 8 horri bueltak agon dire, ez? Eta alan da, erraroa da ontxe, zirkuitu honetan, zegana remake egitizela, ez da behila moldatu. Ez da be esan, arrazoirik ez da beman. Ez da demon, hori da raroa. Ze Mario Kart 8 berez badeko, ze harinuko jokutako zirkuituen remake, ez? Esteko pagatxu dekoz, berez jokuek, eta bertan bai badago antigrabedadie. Baina hemen barrezetan, pasoin dabe, da ez dakit zegaitxik ez dut ulertzen. Alperkeria izango. Seguramente, ez dut esaten dozu, aurreko joku zaharretan implementatu egin dabe, eta bain hemen alperkeria izan dabe, esaten dozu, a ber, hori arrazoiniku alda. Ez dakit, ez dut ulertzen ze bain da bien. Bai bada egize, atal grafiko aldetik be nahiko simpleo edizela, ez? Ta nik uste dut dala turreko, hau mugikorretako jokuko modeloak hartzen da bezalako. Ikusten da, kontu da, berak DLCiek, hau da lehenengo atala biko pagaz, baina guztire 48 zirkuitu duko deuz. Nahiko presio desentera, 25 euro. Orduen, nik uste dut juntizela, kantitetera eta gauza merkiek etxen, ez? Hala, atako duguz 48 zirkuitu, baina izango dire nahiko oinarrizkoak. Eta kriston peni boteste, ze, nire ustez, Mario Kart 8 Deluxe, untxen momentuen Switcheko jokurik grafikoki onenetarikoa da, osea, pantalla estatuture lau jokalari gaz, osea, lau pantalla eukinje, 60 fremetara doa, superrondo, zirkuituek zetasun pila deki ez, kalidade grafiko sona oinoko, eta hemen atzera pauso bat egon da, nahiko argize, eta ez dut ulertzen bez, zeba, bale, merkia hauitzeko ulertzi dut, baina ezke horretarako ez atara Mario Kart 8 DLC barraizek, egin beste jokuet eta punto. Ez dakit. Eta ateran prezioakin. Ateran prezioakin pixat hobetu gauza gehiago. Bai, edo, ez dakit, ez eskaini 48, eskaini 24 eta horreko betoen jegoti, ez dakit. Orokorrien, hori, ez da, Mario Kart nahi da benantzako, jolasten jarraitzu gara antzako, eskartzeko airon zirkuitu danak, ze gauza oso politia dauz. Egiz alde batetik zirkuituek igual simple etxo dizela, indaben aukerak eti, imagina dut bai lehenengoa dizelako, honek 48 zirkuitu honetatik, orduen jundire apurretez, trazada simple indan bile edo. Baina lan dabe gauza kuriosa dauz, badibidez Tokioko zirkuituen bira bakoitzien ibilbide aldatzen doa eta loko guzak, ez? Pariskoan azkenengo biran alderantziz zoaz, alderantzizko norabideen zoaz eta beste kotxikaz talkaitzen zoaz eta holan. Orduen, idea oso interesgarri dauz, oinartin ez dizenak egon, beste zirkuitotan ez dizenak egon, baina gero mekanika batzuk faltan dauz, eta hori, ez dut ulertzen zebain da benere, zartu da benera baki hau, besterik balik. Zuk daukazu Switcha, Lander? Ez. Ez, esaten egan igual, bestela... Baina jolazteko aukeri bai ukiet. Vale, a ver hartuko zinukien, ez? DLC honek. Eske gota bostero gaitxik eta Mario Kart guzteu eskeron ikust... esango neken merezi da bela zirkuito pia ere. 48 zirkuito pioa da. Asko da. Zenbait Mario Kartetan 48 baino gutxiago etorko ziren. Bai, zarratan amasi zirkuito ziren, desde arte uste dut. Nik Nintendo 64 uste dut azkena, lehengoa jolaztu nogana. Lehengo... Amaz egote ziren, ez dire zebez. Nintendo 64 lehengo Mario Karta hori. Eta hori, merezi doaben, bai, gehiago gure badozun bai, eta bestela berez joku edakazen zirkuitoakaz, ze ja berez deko esperrokota sortzi asko dizela, nahiko ekiko zu. Ondo dauna da, onlinean,
jartzen bazaren, sala baten, ez? Gela baten beste jokalari batzukaz. Eta hortariko batek DLC erositxe badekon eta zukez, aldo zule jolastu zirkuito horretara. Horre, Nintendoen aldetik nahiko arraroa da, detaile txukin da, ezta? Ez egon baitare zuk jolasa baldin maukazu, ez dakit, Switchan zan o DS-ean, Nintendo DS-ean, baina zu jolasa bat zaukezun, zure lagun batzuk ez zaukatenak ere ibili zaitezken. Hori DS-ien eta 3 DS-ien egotezan, bai. Mario Karteaz justo nahiko erabiltzala. Nahiko ondo egotezan hori, ziren olako demo moduen itxisten bien, ez? Joku oso agon biherrien kartutxo bakarragaz, igual 4 pertsona ziren ibili jolasten Mario Karteko, 2 kopatara, ez dakiz emaz. Olako aukeri emoten bien. Hori oso ondo egotezan. Bueno, Nizipinen Nintendo badeko zelako. Lortzezu jendea pixa probatzea eta erosi araztea. Hori nahiko inteligentea da. Leheno jardun gehan agitzeiten Sonyin asuntotan, beira, hor Nintendo nahiko azkarra izaten da. Pero bai pazitazte soinu bandien kontu, ze Mario Kart 8 berezko musikie pasada bada, kristona da, da lehengo jokuen Mario Karteko adekina orkesta bategaz, eta benetako musikarizeka zein soinu bandie, eta ikaragarreze da. Eta hemen, abestizik ondo dauz, baina barriro maila, jaitxira bat igertzen da, ez da barrine, eta orduen, amin ez zentzu horretan. Eta Lander, ez da izango orokorrean, detaile gutxiago grafikoki, soinu banda baita eskasatxuagoa, idea batzuk implementatu barik, ez da izango dala urte hurrena eta aurten etara behar dala, eta aurten disfrutatu alizateko proposamena hola mugatu indauela, holako zerbait. Jo, bai, baina kasu hortan be barne eginot, ez? Ez gaini horren beste zirkuitu, ze honetan ganera 2023 arte luzetuko da, bez, DLCiek. Eskainik itxi hau, aurten bakarrik, ez? Eta kalidade gehiago, besterik parik. Ikusteko dau, igual urrengo tandi zirkuituena hobeto da huenje, eta ez? Edo igual honek... Jendia kejatu da, ez? Bai, honek zuk esaten dituzuen gauzak. Bai, batez behar grafikoan asko. Forotan eta... Hori, jolasteko ondo dau, digrabea ez dugu ikingo, baina divertigarri zedire zirkuitok etorri dena, ez? Baina tal grafikoan asko igertzen da zer da, ze dauz justo zirkuito batzuk, girotxe barrin edekin Mario Kart 8ko jatorrizko zirkuitokaz, ez? Horre, zeruko kokaleku adibidez, eta pile egertzen da, ezke. Baten hor, olako errealismo kutsueko kriston argiztapenagaz, ez? Gaur egun be oso itxura hona dekona, eta bestiek DLC-koak ez. Ziur egongo dala. Plastiko espaizela. Bai, ziur egongo dala, ez? Interneten olako komparatibaren bat ikusten dana. Ikusi zirkuito honetan, ez? Lehengo sarretan, klasikotan nola ikusten dan, eta oin DLC-kotan nola ikusten dan, polita izango da, ikusteko honetan aldea. Hori da. Eta, jamaitzeko, komente dugu €5 balizio da bezala, baina badeko zuen Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack arpidetza polemiko hori, doan emoten dutu ez. Doan, ordainute, baina doan, ezta? Orduen, nahiko eskantxa politzen dabe, nire kejak eukinarren eskantxi bera nahiko nada, orduen, merezi dugu ez. Besterik parik. Hor geratu da. Mario Kart gustatzen zaiena erosteko modukoa. Hori da. Eta urrengo albistea edo komenta behar dugun jokoa, nik uste dut gustatzen gatela, ez? Komenta behar duguna, egia da, igual Mario Kartetan eta naizela oso aditua, baina joko honetan asko ibili nintzen bere garaian, ez? Max Payne, eta bat bita hiru. Eta ez dakit, niri bentsat asko gustatu jaten, eta markatu zeban bere epoka hori, nire ustez joko honek. Zelantzari parik, bai. Komiki horrek, ez? Amets gaiztoak, violentzia mordo bat, eta gero bullet time famatua, badauka nire ustez xarma bat. Igual komenteko guz, ze bat ara dugun, gai hau, ez? Hori da, bota. Bota zuek lasai, nik jendot berba sobran gaur eta. Rockstar eta Remedyk, elkarlanean, Max Payne bat eta bia berregingo ditu. Lander, bakizu dan remasterizazioa remakea? Remake da. Zehaztu dabe, erabilko dabela Remedyn Northlight motorografikoa. Orduen gotxi bera berregingo da ez. Max Payne berriz izango deu,
imaginatzen kalitate grafiko handiagoekin. Igual mekanika berri batzuk ere sartuko dituzte, asko ez dute jolas aldatuko, ze nik usteet jolas onak alba ezu gutxi ikututa utzi behar izaten diala. Bai, Ze baina, arriskua bueno, dukazu badakigu- estropeatzeko. Hori da. Badakigu askotan hori egiten dela, baina tamalez. Baina bai. Osea, ez dago zetan ikutu. Ingo jokua. berba... Bueno, bai, hori da. Osea, nik uste dut Max Paynek dekola jostagarritasun bat oso simplia dana, ez? Bai. Baina perfecto dana, osea, ez tozu bier gehiago. Hori da. Joku oso da, pora burtzen bardine, bakarrik tiroa dire. Eta hori, bullet time, eta erabiltzi bizize berreskuratzeko honek pirulak, ez? Eta Bai. listo, ez duko besterik. Bai, zela zan, Justo. join jatetuzten. Analgesikoak, Painkillerrak hori da, bai. Painkillerrak. bai. Hori da. Azte zingan, analgesikoak eta... Eta ez dugu besterik, baina perfecto Hori da. da, den bullet time, Matrixen estilora, geratzen zala denbora, ero asko geldotzen da denbora, eta orduan zuk egin zenke tiro asko, momentu horretan, ez? Trebetasun handiarekin. Hori da. Baina, emoten dut aukera, ez dakit, olako konbate, hola, itxuroso batzuk egiteko, eta bere garaian, ez dakit, kiston, entretenigarria esan jokua. Egia esan, nesta bentzak kiston momentu hona ziren. Ez dauka, hola, geldiun eskasik, nire ustez. Niretzat, berezia izan zena jolas hau zen, batipat, garai hartako shooterretan ibilita neon, baina shooter hau zen, aparteke iuna zala, ez? Iuna ez kolorez, baina baita ere, baina bueno, zatet, gertatzen diana oso esplizitoa eta... Novela beltza. Hori da. Eta Hori narratibare oso heldua dauka, neko serioa dauka, eta batipat nire ustez horrek markatu ziala edo jolasa berezia egiten zitzaela eta oso ona irutu zitzaela. Eta nola protagonista di joan komentatzen bezala, ez? Narratzen, jolasan zehabiltzen bezala, azke bidean historia kontatzen nahiko alitzateke bezala. Hori ez da, sarkasmo pilo bat egaz, eta... Bueno, garaiko, ez? Akzinozko eroien apurruet kutxue jarratxute, ez? Baina bai, oza, batzen da nire ustez, hori seriotasuna epatu dozune, ez? Ja, aventuri izan harazten dan, Max Payne familize hiltze eta hori dana. Baina bai, gero, konbikizen aldetik, ez? Toke exzentriko hori edo ez dakitz, ez? Berezitxue, bai? Bizek nahiko ondo batzen deuzela uste dut, eta, joe, oso gauza berezitze da, ez dago nolakorik jokuetan, barriro, eta... Bai, eta narratiba izan da bezala aritzek garrantzi asko emoten dut, eta baita badere kapitulo batzun nun bere ametsak bizitzen dituzun, bere ametsak, amets gaiztoak, eta, ostara, ez dakit, garrantzia emoten dut, eta gero igartzen da, ez? Jokua borobila da, narratiboki, eta azkenean zu tiro utzeko joku bat izan da, narratiboki emotea, ez? Garrantzi hori ez dakit, eskertzen da. Nire ustez, Gustavo jaten hori, ikustia eta hori jolastia, eta igual esango neban, oin oso eskasa pentsatze jat, hori izan leike baita. Baina nire oroitzapenak oso nadie. Ez dut uste, barrio eskazaingo datxunik, ze batez betinot Max Payne 3 gaitzik, ez? Ze 3garrenak, gero Rockstarrekin bala, hau ez da remedina, azken batien, mekanikak, oinarrizko mekanikak, bardin ez ziren, espan ezer berritzaile izartzen. Barriro zan, tiroketak, bullet time eta analgesikoak, ez da besterik. Talan da ikresto joku da, osea, grafikoki iraberritxute, baina pasada bada hori joku, oin nahiko gitxi jolastu neban barriro, eta eske super divertigarria da. Orduen, hori mantendu eskero, eta lehenengo bi jokuetan. Eta tal grafikoa politxeokin eskero, seganera, hau motor grafikoa epatu dugune kontrolena da, osea, kontrol remedin jokuena da, oso grafiko itxuruzaeko zela. Eta fizikak oso ona dauzka. Hori Max Payne importantia dela, ez? Saltokeran eta, bueno, beti ekiduz fizika nahiko onak, horre trampak eta gote zila goratzen da, ez? Batez bigarrenien eta hirugarrenien, holako, ez? Betiko granadakaz eta gauzak apurtzen eta aldean eta saltoka holan, ez? Alde horretan nahiko zain jute gotezan. Zer lehenengoak espazen eukitzen horren grafiko onak esango neke, baina bai bigarrena eta bai hirugarrena krestonak izan ziren bere garerako, Bueno, egia da, grafikoak, osea, ez diela oso ona, baina garaian be funtzionatzen zen, Bai, egia aurpegi hori zeukan, ez? Ez dakizela esan
pixkat, Bai, irudiz ezala, ez? Argazki bai, moduen izan, horren. holako argazki bat, Bai. ipinitza aurpegi txungo batekin. Bueno, arpegi Eta txuko gero, bat, bera bai, zuzendaritza dela, baina, etxetez. kristonetako argazki txungua, berez, Bai. ez que esto nahi esatia, baina, bueno, ikusten baldin baduzu Max Payne bat, eta aurpegia da, Baina, desastre bueno, bat. garaiko teknologiak etzun kriston- gehiago ematen. Orduan. Bai, baina gero eszenarixuak eta orokorrean, ez dakit, movimentua eta oso hori bai. erosoa esan. Bai, batez bai aipatut hori, grafiko txarra daiko zela, ze lehen ikusiot, lehenengoa da 2000 batekoa, eta bigarrena Bai. 2003koa. Eta bi urteko tarte horretan, Kristonaldia, oso salto bat, bai. Bai, gero gertatzen da hor, generazio be aldaketa potentia gontzala. Bai. Aspaldi ez dugu ikusi olako saltorik, Ja. Oin ikusten ditugun aldaketak handia die, baina 10 urtetan ez da aldatzen. Orduan 2 urtetan aldatzen zena. Oin, unreal bostak, leheno itzen degunakin, ez? Unreal bostakin etorri daitekia. Bai, baina badago aldaketa hori. Bai. Ze... Nik uste dut eset. Nik Bai. uste dut oin apresiatzen dugula aldaketa txikixak askoz gehiago. Ez dakit, ez dakit aritz. Etorriko da detaila. Mapan detailek izuarri gogoia. Ikusiko zu. A ver. Nanite teknologiakin. Baina, ostea. Ni bai zuze falta izan deten Max Payne ibili nintzen garai hartatik. Horrelako shooter bat narratio aldetik eta pixkat heldua edo serioa ozea dana. Ze shooter asko ikustituzu nahi dutenak serioak izan baino, gero ez dianak. Oso topikotan eta geratzen dianak. Eta Max Paynek zaukan heldutasun hori nik ez dut shooterrik aurkitu. Gomendio hau Max Payne, 16 urtetik berako entzat, bere ezetzan izan biako. Igual. Niko joku bagotakot, eta bromi emango dugu, baina Wolfensteinek, The New Orderrek, bestiek ez, ja, The New Colossus eta urrengoa John Blood ez da izlandan, horrek ja txiste badire, broma dire. Lehenengo The New Orderrek, hau zala barrio Wolfenstein, berra biarazi bienetik, kristona da zentsu horretan, oso tono serizo deko, badeko ez bere txorradak eta olakoak, baina beretan, historio heldue eta oso zainju deko zentsu horretan. Beti, jolasten azten askotan pase dut, eta barrio azten duten bakoitzien, arritxu txeste zentsu horretan, ze hona ban. Zezuk ikusten duzu betiko ez da, nazisek eta monstruak eta danetarik, eta petxe da zu, haukatzen bat izango da, baina ez. Asko merezi du zentsu horretan, historio aldetik. Bai, beti izan da pixkat, zela da, salvajadak itera, ez? A ver, zein egin gauza exagerauena, baina... Eta ikusitxe Wolfensteineko trailerra asko, jokuenak esango zu, hau salvajada da, horre motosierregaz eta ez dakizer, eta ez da izen bat. Baina benetan, gero hartzezu joku eta arritxute, zentsu horretan. Ba, ez da, enaiz ibili, Wolfenstein behar. Asko merezi du, pilloa, lehenengoak batez, beste bizek, ez horren beste. Baina lehenengoa, jolasteko eta, bai, mekanik aldetik eta tanetatik, kristona. Ba, eta narratiboak igual doa dala, nahiz eta izan fantasia punto hondi batekin, igual badala, pixkate punkia eta politxa izan leike. Hori da. Hori nire gorko gomendizua. Horrengoren baten hartuko barriro eta ingo berroa sako nago. Eta Monkey Island zaharrak eta, Bai, hemen materiala badago. Bai, bueno. Eta hau 2000 eta noizko anuntziatu da? Badago datarik? Ez da bezan, ez irudirik, ez datarik ez. Bai zehaztu da bez plataformak, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series etarako izango da. Orduen, kasu honetan bai ikusko dugu salto hori ez, belaunaldiko salto hori, hasta izango belaunaldi arteko jokuet. Orduen, grafikoki nahiko potenti izango dela, espero dugu. Bai. Generazio zarrakatzean utzean zentratu daitezke zeitan. Eta gainera, remedietzan iribili asko Nvidiarekin da kontrolen behintzat ray tracinga sartzen. Egize, bai, horre ray tracinga eta DLSS-egaz, horrekaz teknologizekaz asko ibili izan, bai. Ez zarritu hortik ere asko jute jolaz. Pegatzen dutza, azkenian kontrolen estenak eta... ambientazioak eta igual funtziona uleike, ez? Azkenean badauke, eukitzabe Max Paynen esperientzia hori, nik uste dut, kontrolekoa be funtzionauko leukela, orduan, ez dakit, itxoitekoa da, zehose produktu hon bat irtetzea, nire ustez.
Baina bai, alan dabe kurioso da, hori, ez dugule komenteu. Buelte dire Remedy eta Rockstar Max Paynera. Antxineko akordiza, lehen holan zala, Remedy garatu itxen bazen eta Rockstarrek banatu. Eta ja, gero horre, beragaz, lizentzizegaz lioak egon ziren, eta Remedy galdu inban. Eta, bueno, barriro buelte dira, antzadan ez? Zeirugarrena Max Payne 3 Rockstarrena da berez, ez da Remedyk Espainian ez ebeso. Horren, bueno, albiste honak zentzu horretan, Sam Lake zuzendarizik guzti barriro horretan posgarrez da, ez? Eta bortzero, gauzat ez dakit komentatu du, baina baitaren Max Payne famoso intzan, moz bategatik, zalan Matrixena. Logikoa, mekanika hori zaukan demoran ralentizatzean eta. Niko horatzen ez Matrixen modan ibilintzala bastante. Eta oso ondo zeon. Eta ez esan berez, Matrixen girotutako joko bat Max Payneko mekanikakin eginda? Bai. Eta, bueno, ikusi beharkoa berrirako ateratzen duten, bueno, moda edo bentsat jartzen duten komunitatea gehiagalizatea. Seguruna komunitatea nahiko dula Matrix berri bat. Seguru. Matrixen oinarrituta dagoen zerbait egitea. A ver, ikusiko dugu. Desde luego, pelikula berriagatik ez da izango. Ez dut ikusi bendik, baina, bueno, imaginatzen zer. Ez ikusi. Kontako estazo. Bueno, ikusi eta esan. Bai. Vale. Bueno, nik uste dut gaurkoa joan dala. Eta, bueno, tamales oporretatik bueltan arte itxon beharko dugu. Hori haukiko albiste pila komentetako. Hori da, ondo pasa este santua. Eta laizter arte. Eta asko jolastu. Ondo bile. Hori da, disfrutau. Ale, agur. Opa Elden Ring. Agur.